20. Berapa? Zemuzklarne, bai, eskola alzatu mundial zeaten, bai, Ramonika seinaldik zuen, Patxikuka Mikela txuki bai, bai, oso ondo, hola xeratu bidea da. Bai, oso ondo da gure bai, bai. Alakoak, tximista hotxak, plumoiak, dena desagertu dira, ia bete-bete batzako da. Ja sagertu dira, harritutako gero da. Arrazoi dizu, Patxi, hilarri bete marrastuik, ez da hon? Esan ditu, ikusi. Sekulan ez ni olako, gaudiko aldaketa ikusi. Haritzekoa da, bai, haritzekoa da. Tia, Mikel Antxo eta Patxikuk hartu alduelo. Bai, gaur herrin gazoren, muskiko tendi ezein, kontazen hasi natzaien eta dela seitxetu ebeli. Gaur muskiko kontu, Patxi, beti gentilen kontu ketzuna izatea likbe. Bai, niki. Patxiku, muskiak gunaien, ean eusiko gatazkagoia. Eta nik eta txo berriz, pasako zeko nahi guzune edo. Norbait txartu gure aurreti horiela gentiek eta hori ezonduko hartu nik ez dotea. Bai, bate, tia. Bai, azkarru hartzen. Gero sartzari da, eta nioa zabalik utziko ez. Bai, bikuta utztazu, zerrikituki. Giro nahasi edauta gau. Bai. Son dut holaxe. Poliki, ja, zikera. Eta bai, hori lagunga zen boxo, Bai? Oso ondo.
model, bai? Ja, are. Ez? Gutze santuaren seinalea gaitigu, etxaien gaitigu libra gaitzazu gure jauna jakoikoa, aitaren, seinalean, Espiritu Santuaren izenean, amen. Oso miltxo, bai, oso model. Bai, amatxo, saltainezina ez alde gure zaudean, bai, batea, gogon aldezu nola dan? Ea, bio batea. Ingumez edo bez, ez dagoz zure beldurrez, ondoan det amandre saltainez. Jesus det aita, ama birgina, ama, eta zeruko aire eta santu guzti, bada. Oso ondo txintxoa. Ba bai, ja, Bai? Oso ondo. Ja, ba. Bera. Ondo egin biltxo. Ondo egin. Bai, txoma zu batxi. Miel eskatu. Patxi, miel ez da esatzen. Entzun. Zer entzun behar da? Egunez, eguzkia dugu. Gauez, ilargia. Nork sortu ditu. Amalurrak, ustrik, urtzik, jainkoak. Mundua sortu zuten. Eta baita gizakia ere. Garai hartan, dena zen ilun. Amalur, ostri, urtzi, jainko, lagundu. Lagundu, eman argia! Eman argia! Amalurrek ilargia eman ziren. Pozik ziren izakia. Baina pozik ziren baita, gauezko izakiak ere. Lagundu, amalur, ostri, urtzi, jainko, lagundu. Amalurrek eguzkia eman zien. Argi indartsu. Gauezko izakien gandik, babestuta egoteko argia. Bai ondo zeudela gizakia. Baina ilargi betea agertzen etzen gauetan, Gauezko izakiak agertu egiten ziren.
Alkatek esan du, belarrik irigitzeko, haitzeko ondo, ez tora eta behitza esako. Alkatek esan du, belarri zulo garbitzeko, haitzeko ondo, ez tora eta behitza esango. Herrina hilera gertatzen, parte horrego bezien kontu. Auskaro zenek eta zehatio sortu, baina asko diera, sustu handik hartutako eta bildurtutako. Eta ez gutxigo, odola berotutako eta erotutako. Eta haitu, alkaten esana, gehienak, gutarra diera, eta gutako. Eta gitarrok, haitu behar zuen, danok, hauztene, gentinek, etoirie, hemen ditu, otxoko, osinek, torto, marimatxarra, alarabi, zirpizarba, danak hemen die, ongi etorri, otxoko, eta gaineako gentino. Eskerrik asko alkate jaune, oso ondo hartu gaituzu zuen arte, eta asko estimatzen dugu. Bertako sentitzen gea beko errekalde honetan, eta alaxe nahi deusen zaitu urte asko, lau eta launtzaien. Ondo hartu zaituzte bai, dano zainetan, ondo urrea gainerako, eta aurrean zene, ondo konpontzea, beharrezkoa lautu loko. Baina ze esatu alkatek honen? Beharrezkoa dola jendenekin konpontzea, basabiztiokin animaik ez duetan. Animaik ez daukula? Oain zuk erabakitzea dezu apaize, animea zenek dauke eta zenek ez. Nahikoa deue, beti kontu berdinetik. Isildu arai apaize, nautzio kalkate hitzeitxe. Arda gaie baino lehorragoa izta. Nunde gitanimea, nunde! Handio hemen dio, beti horraie, ugentilok noiztan kapen hartuko, baino alperri. Lasai, hauzot. Azken aldi, moerri, gauza larri, aire gertatzen. Ez behar hondik gauzteu. Ezin geha lasai bizi, gehor etxetan. Batzuk, itota, agertu zaizun. Beste batzuk, itziperaren. Eta asko, zeharraio gertatu zaien esatuko gai ez dira. Zein da pasatzen, ikateko da, zein da pasatzen. Zeidan pasatzen galdetzatek patxin, ez alda hori egilistan. Bene alkatek izan nion, aizgorretik alarra gintze, infernuko etxaie, lurraztiko biretan junde etorri. Ez aldion esan? Bai, apa ez gaude, hoxe esan ziazun bai, baina bai du. Aizgorritio alarraino, bidea asko dare, eta horitako asko oso arriskuzu baina. Horrean dioxe, bialdu non, bide maria guazine, bide bazar hori niatzea. Eta ez hemen doz, zean arrasto egata. Guazine. Aitaren semearen Espiritu Santo izenean hemen. Alkate, otsoa jarri handia zuen hartaldea zaintzen. Zer esan nahi do, zer esan nahi do. Itzei jarri eta garbi. Oso garbi itzen guizut. Noa juten di inbernuko etxaiek, alarra. Ta, zein bizira alarren,
jendiek, eta nun jaiotakoa da, aleko ongiernari hauazile, nun, zetako zonkaten makilea, zetako, Sartza mingaino itxulon, hobestera girotuko ja! Galdera asko indito kapaize, dadanak entzitile erregotak. Nik ebazetua galderak egiteko. Luntzea poiterri, luntzea? Ala, da, nun dauke, jarrita, poiterriko horrea, Elizako altarean? Da infernuko etxaiek? Infernuko etxaiek esataldik torto. Ikondo jakingo egorren berri. Anima erratu gaiz. Esantzak egie torto. Ez gezurrik esan. Esan dugu, Ramos. Entzien dialan gure sementzaiek. Zein babestela batxik. Gu, kristauek, gau ez lasa egiten dulo. Kontzientzia lasa daukulako. Baina gezurretan aibienak gau ez lo ezinei. Eta handi aurrea, anaiukoa nola izurra biltzen diolako jendiak. Kontu geho apaize. Nik ez diat gezurrik esate, haitxu! Gu gentilok, gertaudien ez behar horiekin, ez dauki hau, zer ikusi. Ez da erreza, gu elkartasune erakostea zuei. Baina jakin, bihotz sentitzen deula hemen gertatzen ari da guztien. Gurirea jotzaitu minetan dudurren ez digoietan. Bai, gurire gentilloi, zuei bezalaxe, gertautzaizkiu beste gauza harrigarri batzuk, inoiz sekula ikusi gabeko. Txotxolo alako. Earki maskaluza bandora toto. Beti honitxure egin ari. Danok, nabe bereko opinegi alata, danok agarrin ondo konpondu berdela eta... Isilduai! Nena bentzari, imeitzete zaiz, guen borroko ezpada! Lasai, por favor, de internar. Errezkin duria burutzea torto. Baina hoi, zahartzen nahi ezen sinalek. Zahartzen nahi ez torto. Zahartzen! Ta, iztur izatea etzeo, gaztezarre, apaize! Berriak eta jana. Opite eta zitxio zela da. Inork ez dakiztekin nahi bien, baina ez diren dioten, ez? Behize lepoa ez dutzen nahi alde, behize! Gezurri gainen esateketa, lotxagabea! Lasai! Nahikoa deu! Pakea behar deu! Ez deu erokerra gehiago okertu behar. Argituko deu! Ze hainan gertatzen! Era bat etxekaltea egia! Alperri. Hemen, gu bakatu gare, kristauek, eta jentiek. Baina, alparte, eta aurreari alaxe zeitu behar dugu. Lehen esan izan, begibistakoa da, satorrak ikusi jo, jendik egila hemen gau ez dabiltzen gaizkile. Gentilegiela gaueko izugarri, era bentzarraioa, lotxagabea! Infernun erdik errekoa ez torto, dandutze ezpaiz. Eta aldatzen ezpazeate, suta botatako lastau ez erezetik esagertu bezala. Aspertu naiz! Torto, oseine, 8 mazuek. Gu batzen medio alkate jaune, apaizonek, mafa aprobetxatzen do, herritaran mile eta txeka behar, danak due kontra jartzeko. Eta hori ez dut onartuko. Ez da aztu sekula, guen urre dio, eta zure baino aurreago gehala hemen. Alkate jaune, hobetzen dute, agintzen atia, apaizei emango batzen dute. Hoxe politxe, behar alagonos, ondo egin asko jo. Amalurre, zanduko aizaituzte, amalurre!
beharra izango zu eta... Otxo matzue, jentie. Zoazte, bake harra eman duzue. Basoko goztoke, denborak ino da huiten dien. Eta zueke, andauko zate, bai horatio. San Martin txiki, etoi. Zan nahi da, San Martin txiki, hemen danu horren jainduak emakon dio. Ea, argitzen dean, zea egan behar sartzen edo. Eta zein datu, zein dien, hemen izugarrik edikitu nahi dien. Aitu? Alen nigo eko peteko nahi. Saiako nahi. Eskertuko edori, San Martin txiki. Iskorra izta, lehen lortu garie, artoare bai, baita zerreare eta hauxe argitzen baditaek, ondo hor baitute izango. Oin, permitalo, 8 batuen, hau lasai bat izango. Bazen errok, egin otort. Beldurrez airean bizi ziren herritar asko garai hartan. Egunero eta batez ere gauero bazen gertakari larriren bat. Asko ziren etxetik irteten ez zirenak eta derrigorrez atera beharra zutenak gehienetan arnasestuka itzultzen ziren etxera. Naiz eta etxe barruan ere, beldurrik araz bizi. Behin batean, Ea, Katalin, ez dira biz esako. Bizpaino beste ez dira behatzen eska, ez dira bisteineko. Beste inoarte ama. Nik ez eta jaku nahi, bildurre dauke. Bildurre? Zeu bat urte hauzken? Ez dira eskatzik jatia, Bildurre dauke talare. Aia, guteko? Bildurre hauken hau zaten. Garra. Eta, Austrianekan gora, konton bera, haitzante aldea, elbarren aldea, eta sukizearnea. Oita, pozik gute ez ba? Baina lautik infuten aiz ama, enez bakarrik uste. Ja. Nire, eskan nondan atxo. Bazen gina, zer da non? Ta goen baki, haike iona, ta alarra guntan atxo. Ta dirua berdina utxek. Ta ondo eskontzeko bide gina, ta eskame hon ez pentsueta benetik. Haze gina bai. Entean egon, laune bat penala. Eraztune politia hau dena, Ba, baina hori eskame hon ba. Gauza txarrasko, ere gertatzen errin, ama, mesedez. Bai. Hala ez dut. Ibatzeneko giroan nahiek, zezengo atzetio zituela hilo behiek. Eta, ditolazako Joseba Joni, betxabien zikola desan zometan. Eta, ez da hobea gazten. Gauen, hilotako megre bau behiek. Tia! Ez da zuri egon gehiago da! Eta seiz egiko joan! Baina leharintzan eskan, ume txiki ematen den! Kasos! Nik ez dut oiak unai, ama, nik ez dut unai. Aia bidez gentile, zire baina, zabaki zuzen izateko gentile eta zala, ama. Jenten kontu iezain kasoekin eskan! Gentien, hona asko eta jatan asko zatez dinan, Gaina, aia bidez abundako bintzela, mama, berzen baten mokoa. Erbitu gatazkora behikun minuleko nantxe. Antxe, horrekoa naiz ba, kaso errutari hori! Baki? Ea! Artu izan, bardela! Artu! Kaso izan, Antion, emaio jarrizte! Emaio! Ta, estela ezkeio gani etxota, Aitu, alde! Alde, bai? Ikulua, lan egiten zorriketa! Aitien zorriketa! horrelaxe abiatu zen Katialin mendian gora. Aia auzoan zegoen baserrira.
negar eta negar egin zion bideari. Beldur handia zuen. Gaua zen, eta Agamunda ondoko leizetik igarotzen zen bideska, ez zuen bat ere maite. Hurrengo eguna argitu zuen, baina Katalinen arrastorik ez zegoen. Etzen Aiako baserrira iritsi, eta etzen etxera itzuli. Egan ditu, Ospazioan, Kajalin! Kajalin, luntza! Kaja! Kajalin! Kajalin! Luntza! Kaja! Luntza deh! Lin! Goiz eta arratsalde, egun eta gau askoz ibili ziren Katalinen bila. Kaja!
gaian berezko biauez. Bere azun, bere azun hau, ikusi. Behi da, hortxe. Oin ere abek. Zerbaitek edo norbaitek hankaz gora jarri zuen beraien bizimodua. Alargoa hil, bestea gaixotu, ura baritu, baten bat desagertu, aurrak bezala helduak. Izena duen guztia badela, esaten eta entzuten zuten sarritan. Izenik ez duena ez da, esaten zuten asala zaharrek. Zein arraio dabil kristauen artean beldurra eriten, gaueko argien zintzarri hotxa, sinfonia zerutiarra da orain. Egia izango ote da, sortu dela jende txiki perrua, eta akabatu dela jende humanua? Ezin zuten lasai bizi, ez egunez eta ez da gauez ere. Jendien susmoa egiten zuten, baina jendiak ote ziren errudun. Oso handia esan aike, zu baino unidoa. Atza bezalako esan baino, etzan atza, beste zerbaizan. Eona elasta juei, aiekuko at begirutza izango. Tarteka paseikiko netotzen, hemen inguruko erlauntza dizkiko oko, bertako arrautza gehien bat. Eta maizi, ez dire baten jo, baino, eon lasai. Jola den, jolas mineko zentzuekin, jola! Jolas, gaizea, bildurgari esan. Maizi, ike ikusi alde? Bai, aitxe, zu baino asko zaundigoa. Atzapaz zorrotzakin eta hortzake handik. Nik uberi eskutio du diot eta korrik aldin deu. Lasaitu. Zerbait, eizagoa dezu. Maizi, zerbait eizago zuen? Bai, aitxe, baina biztik. Nik asko lartxuri bat harrapa dut, baina korrika bihatu nahi zenen, alde indit. Ondo, Maizi. Eta higu behi? Nik? Zerbait eizago de, Nik, batamot kume bat harrapa dut, aike. Earki, asko aizeate ikasten, bai. Aizeate handik egiten da, bela izango zeate, genti lindatxu, bai. Bai, aitxe, bai. Zer gertatzen da, aike? Gero izango di hau. Oain zutzaizte, indarra erestea zutondoa. Amare horra kontzeta zutzaizte. Kontu zibide behar du. Gaiztak egin eta txarkerie. Inguru daitela uste. Hala de, gaitorto, hala de. Ta jakin diau ze gertau zaien kristauei. Begik argi, eta benak intente ibili behar diau. Bak, ino zinen, gau ez, utxigo ikusten dinau, baino, gehiago haitzen den. Bai, euskin gauzatako preston bat deukonto. Azkonarrak eta enbindu den desagertu txuk eta... seinale txarra dekoi. Bai, txandakaingo deuro. Zalo ez dauna ez nahi, azti, begik ondo zatuta den bardoa ikut. Ta zue beti piztuta, beti. Otxoko, ez egiak zeirak gertatzen baino. Ne horide berdurtzen asotan dutxu. Simistea ne barroa sartu barri bezala neoko, Otxoko.
Nire kezkatzen hasietan euktorto. Baina datorrela, aurre ingo zuau. Gu gentio, ala indi hau beti. Norbait, ozerbait, gue kaltetan aidek hemen. Eta gorre ingo zuau aurre. Ondo txuko. Ondo. Aitu ya ciudadano. Gauzak asko aldatzen ari azken aldi. Eta ez dut uste honeako izango dinik. Baina lehen torko izan dioten bezala, gu gentiok eozik gauza jaurre iteko jaio geha. Horreak biziki hemen mendigoietan, maiokoko bazulotan. Ta hor beran behiz, eto jumek. Zueko hainbietzea behautza beran etxe, baino beko erreka hundi horren ondon, kristauen zir. Bai, eta batzutan ondo konpontzen geha elkarrekin, baino bestatutan ez. Hildanot ez geha jende ona, eta kristauen artenen jende ona badau, baino gaizto eta jende txarraren bai. Zer gertatzen da, Aike? Etzekiak, baino jakilekotan ostri urtzigue jainko jakingoi. Baino aspaldi ez diak txorikatu igentzu. Bestalde bez, bela eta beratxin gabeltzak ugaltzen haitu. Ximeleta igetzeta ikusten maizin, eta turmoita ekaitz aurreko osturumur ezakarrek aizteaz. Ez zikiak. Aike, muskiko basa jaunek esan digu ingurutako txok azerik tabasuardek goiko mendi puntatzen duela troskatako hartza honike bai, egi alda Aike. Bai maizin, egi. Baume, preste honar bezule, aurre datorren. Ez da gizte datorren, baino gauzonik ez. Ara, ekaitze bato gainea eta entiok, 8 mazpelota, biarre guzti jainko, eunez hautuko egeta, 8 mazpelota. Gukin ingoan dezulo, Aike. Bai, ni beti gehiagia dozuekin, eta hamake bai, 8 mazpelota, zuei, harta gantzea. 8 mazue, gentiek. Ondo altzate lano! Bai, usteko, ondo gatxu! Ondo geha lano! Motiko faltada! Ubei ez dut ikusten. Ubei! Ubei motikoa! Ubei! Ubei faltada! Ez ubei! Ubei! Otxoko! Zer misterio dabil, atango etxe, baserri, obazulo, maio, baso, bide eta errekondotan. Zer egin dezake gizakia,
bere adimena gainditzen duen horrelako egoera baten aurrean. Apaiz jaune, hau handio, hemen dio, konpondu beharra da. Herri guztie, hainen daukeu. Egunero eta gauero daukeu ez beharretan. Batzu, itxota, azaldu zaizik. Beste batzu, desagertu du. Arxiko dare, oska zer gehin dien ez dakiela. Eta beste asko, larma zaleen markakin arrasko egin. Hora zita bizi. Infernu, zidea, infernu. Zerrezatzea alde uneikoa? Baitzea. Zerrezatzea alde uneikoa? Errezatzea alde uneikoa? Meza etortzen geha, baina handau benetako fedean, siniste alde benetakoen jainko glaunduko gaitula, benetako fedeik ez badau. Alperria, ez da guzeinik. Jentin zadori. Zahari isinik. Ramon, zahari isinik. Ontan jentin egaztu ebate errui. Hain seguru altzare. Sube gorri baino lehena aldatzen dira zala, altzare. Zenden ez da hau, sube gorri. Eta subai bali bada, danok beha suba. Holaxe, hain duta. Ialdu, San Martin txiki. Genen koazulo inguru hozta. Ea, hor inuko errazko gertatzen duzon. Da, eak esango izu. Apa izan hemengo aire txarra danok arnazten dut berdin. Bai kristabok eta baita gentileke. Zertek? Ze esan nahi dek? Gure hartzen izela txen, gentilen hartan ebadiela aspaldetak bizkion aire gaizto. Hildako, zauritutako eta baitutako ebadiela ean harten. Egi izaten nahi hau izan Martin txiki. Apaiza egeok ez zurrez eta pekatu gaun binetako, Egie, kuanto, den egin horren ikus non. Nola baitu ezkutatizon norbaitek, ozarbaitek, gure ingutikoa. Torton semea. Torton semea? Bai. Gentien trikimailu bat ez dut baizango, Martin txiki. Ez da trikimailu, Ramon. Hemen, gure gainetik daren izakin eitzek. Zu eharra piztuta, zu inguruntzaren gentilen. Halako aten, zu elakundu, iluntasune sortu eta beizti zue bertzunan zuenen, mutikoa falta, torton semea falta, arrastuik ez, Ramon. Hopta ma gelitu nintzen. Hau kontonduko donik, ez zatirutzen gure esku dauni behitzen. Izan fedeak gure jainko glauniko digutak. Eskanta xaurria, antarrik, uste dijo. Gure jainko, beste bide bat, erakusten ez barik. Gu gutxik jauste dunen, gure jainko prest izango bidea gotzat. Baina, ze, gentilek? Harritzeko alda paize, gentileke benikostean. Ez ahaztu sekula, gu hemen jaiotako gehala, hemen bizikea, gu elurren dio. Harrigarri ez zuen ikustea da inguruotan. Ne fedea zabaltzeko obligazioa zidea. Ta aldin gainetan bete beho, gentilen inguruan. Ta zuetako atzok, arraston sartzezkian, ta gustoa etortzen gure elizan.
Torto, jakiti hau, ISBA, baitxo duela. Mine egin bat egin dio. Ba alda guztia, azkeneko berri bat. Zueitek konsolamentu bedien netzako alkaten gauden. Ez dakigu uei dutau, ez dakigu uei zeinek eramantau. Gu, Mari jainko sanagoaz gautzeske, zueke, eto duki nahi bazue. Beste giztu behar. Mari munduko, eta Mari matxarra, Espiritu Santo egielako nala. Jakin behartzen dueke, Marinko bat mahu etxaie biztia da, mahu etxaie. Etxaie, etxaie. Amalur bizida Marinko bat da, arren zerbait entzake. Argulio bihurtu ala ez torto. Lasai hau. Apalitzitek. Sutan biziko itzekei. Ni alkatekona, ez nijo. Muturreko egoera muinek eskutu behar dare apaizen. Azkazala mozutako kata motzak, izi motza izatek torto. Errez hau zazue, egin otoit, gue jainko, bilauk igutzako konponbidea eta. Nire, enojuko, Marinkoa, herrie nahitu behar du. Azken handik, gau bero, bada eguz behar eman, eta egun beze, ez da gero, nire enojuko. Eta hi, Samartin txigitzei barrak, Ni bana, txoko korto. Otxo ondo Samartin txiki. Denbora hartzeka. Otxo mazue, jentile. Zoazte. Mari dala eta ez dala, amalurre. Ze usteztu edala amalurre. Zeinek usteztu inditula hemen inguroko goza guztik. Mari, kia baino zarragoa den sorgin zarrorrek. Zoazte, erruki zaitue, gizako, biden sekau baltzazu izerdie, da mutuko zate ondo hon izana, bai horratu da mutuko zate. Azaixak ez dago etorko dio bizeta, amutuko, aitaren zintzaren Espiritu Santo izan. Horrela, abiatu ziren Aralarren lur barura, egoera mingarriari, behingoz irtenbide on bat ematen lagunduko zien Mari Jaikosaren laguntzaren bila. Ezina zuten indar eta usko. Guztiaren beharra izango zuten. Niño de bidea. Haniko batzuteko bidea alde. Hemen dio, nun baite, aspaldi, ez neuk hemen ibili Samartin txiki, baina hemen nun baite. Hau mendiko, pago horretik aurrea dara, azekiak. Hemen nun baite. Ea pago die bilatzen dut, txoko. Hemen nun baite erdik torto. Hauxe, politia torto. Ika gauza duke bidea zein amazekiak, baina batzen dio ez. Hijak, igual hoztenean ditorko. Esan diat, txoko. Aspaldi, ez neok hemen ibili. Baina hemen gaude, Etzekiat ordu zein behar dio. Eone, lasai Samartin txiki. Usti jainko, launduko ziu. Ara, hori marimunduko, Ara, marimunduko, ire hemen dio. Esan diat, usti jainko, launduko ziu. Ara, ni batea eta beste ibiltzen hau. Ibezela xe, Samartin txiki? Ingurutan, sendabelak ugari izate, eta hone alden zerbait ba ote zeon, behidatzen torino. Torto
hemen ikustek, argitzen zik? Beharrak ekarri nahitzen honean, Mari munduko. Marinen laurtzea behar dino, eta bere komako bidea, zein da, etzek dino. Mari munduko, jakinkoen, Marinen bizidekuen, nundan, bada? Nola ez diot pa jakingo, bere laguntzailean atxo? Benekina. Barkaina. Ui, nire semea, ea bandini, Mari munduko. Nire semea? Etzekia, Mari sastareko koban izangoan. Murumenditik honda etorri biltzen, eta batzutan utxerriko koban eutene bazekin. Baina lasai, amundan baldin bada, hemendik entzuko. Sartu, eta Mariri nola zuzendu behar ziaten esan behar dizuen. Gaina beha oso zorrotzaik gauza hokin. Ikusten batzaia nola? Patxi errementariko ere, esan zinean. Zera, patxi errementari gauza asko esateizik. Patxik behaiko gine, ikaitzeinek, guzti, tokata noka aitzek, baina zia. Utxitzan patxi errementari kontu, alde batea, aitu ondotz. Koba barrua sartzen zeatenen, aurrea baita sartzen baziaten, eta berdin imardezuen. Koba barrua baina, baina atziaka. Sekula ez dizu bizkarek eman behar Marin, aio. Eta zerbait esan behar badio zuen, ikaitzen behar dio zuen. Bizkarek ez eman, ikaitzen eta behira zuzenen sekula ez behira. Aio? Eta... Egarri aldezuen, ahari barrio zerbait Mariri eskeitzeko. Bai, Mari munduko, hemen dartu bai. No? Gustota izango Tira, abetxu barko izteko orduan. Gogon izango dezuen, esan da? Bai, kontutan izango bai. Oina txomazuen. Eskerrik asko, Mari munduko. Ez daubek eskatak eman behar dira. Tia, zatozten nehartzetik. Bai, guaz! Ez zen bat errazda, jentiek eta San Martin txikiek egin nahi zutena. Oso zaila bihurtzen ari zitzaien, amesten zuten Mari jain josaren laguntza lortzea. Bide gailuan galduta zebikidalan, eskerrak Mari munduko agertu zitzaien. Berak zekien, Mari bekana nola iritsi. Bai, Marik erantzun zion, ire irintziri Mari munduko. Horreatik etorri gizte! Botone onden, jargi bere asiran arte. Eran eun, umendin, kaitze usatzen atu honan, atzo gauen ekoi honan sastaria. Zein ditu, gautza beharren garen. Jende asko zugar, Lizar hospitaien puntatik hasi, esparruta iramendi bitarten biziren kristau eta gentil guztik. Hemen etorri jugunekin, San Martin txiki kristau eta gentilek tortoian azten. San Martin txiki eta torto. Biori nahitzere abadineat, arratetako zuhartzulo neon izan naizenen, haitu izan dizkinean, elkarri. Apostolekin. Bata, Martin txiki,
lana jakin nahi donan, abestea tortu. Begi bakarrak gu baino gehiago ikusten dut. Sartu daikezue, baino lanok ez, Marimutuko, zein ditun, kobazulo ondutako pakea den xiltasunen hausten hausartu dienak? Mari, ne erakusle ahal guztidunen. Ire laguntza behar den, zeren eta hementxe ire aurren dauzken, samartin txikik pristaue eta torto guztiko gentien. Askotan burka, hainbizete zetenean, aztena asarri biltzekun baino, haintzenean jende hona biela, Mari. Oan ezautu zaituet. Ondo ezauture. Zuek sortu aurretiore. Hemen nahiari. Tabadiat. Zuen berri. Mari, hiela horizea berdin hau. Ez zigialako bizi. Ez gaur eta ez eus. Eune junta, eune etorri. Beldurrez bizi gaitu, Mari. Zean dio zarete bildurrez? Zuek, gentilek, ez ziate, errez bildurtzeko. Gaueko izotza, ez tek betiago izaten torko, zer ikaur daitue, hainbesteaino. Mari, nik ez nian uste, inoiz, hainbeste bigunduko ritzenik eta okertuko ritzenik. Utxerdiko harri gorrie, ta oio beltzai goizen kendu dioan lumazurien. Aman lur, zur eta zur, egin indar, hemenetan, ez ganikiezen izan bildur, eta bigun, zeru alur, amalur, zur eta zur, egin indar, hemenetan, ez ganikiezen izan bildur, eta bigun, zeru alur. Hartu diat, lurren indarra, ikusi zetuat, mendi barruko bidek, lurrazala eta lurrazmik bat eiken duen bidek. Ze ikusi, Mari? Ikusi zetuat, kopetan biadar dituen maru. Ikusi zetuat, eren sugea, eta susto zaldik, baino pakentzenek. Zein diotzun? Gauezko eta lurrazpiko genu! Gaueko, ikuma, gizotxo, aite gaizko, gau argi etxarra, eta beste gehiago. Zein hau, Mari? Aurrena, ilargin eman izuen. Gaueko izakiri haurre itxeko, eta lasai ibiltzeko. Urruna bez, euski, gaueko izakik betiako desagertzeko. Ta Oain zer, Mari? Azkeneko aldiz launduko izuet. Zein zein berdin hau, Mari? Zein berdin hau, Mari, esan nun? Esango izuet, baina hortako, gentilek eta kristauek alkarratu behar dezuen, batein behar dezuen, haintze aldia zuen, alkarratuko zatela. Bai. Zein berdin hau, Mari? Esango izuet, borrokako reitxeko prest, egon behar dezuen, gauezko eta lurrazpiko izakik, ez dituk mendiatzen errexak. Hor daukezuet, nire launtzea. Amalurren indarra, laun izango zuen. Argik mendiatu dezala, iluntasunel!
Horrela sortu zuen Marik eguzki lorea. Geroztik, Euskal Herriko etxe eta baserri askotako bateetan jarri ote eguzki lorea, ilargia edo eguzkiaren argitasuna falta denean, gizakia gauezko izakien gandik babesteko helburuz. Eta hau agamazan, eta ez bazan, sarrabila agamazan, eta atera debila, ataunko plazan. Herritik, herria, euskeratik eta euskaraz. Eskerak ematen hasi ezkio, luze joko nuke hemen, baina hori tuzki aipau bertzi nahi babesle, ataungo udala, txoak dautza taldea, eatea bezbatza, eta ataun herrie bea osotasunen. Kanpotik hori izaten oie, eskerrak eman, eta etxian biren, aztefun biretan. Borondatea hautatzeko kantine gorrotzketu, Borondatea eta kantine ulertu ez donantzat, borondatea eta kantine. Egutegik eba izaltzeko, historia, argazki eta apuntek hartzeko leku elegantekin. Eta alde horretatik xurkerin alde ikendo nahi. Etxea biden gaurrezko izakin batek estualdin bat eman dote dio. Ez, dana ez da diruen. Zabaldu duen etxetan, hemen ikusi eta haitutako histori, eta zaindu zen gurea. Eta umeek eta loitiko bildurrez ezaten nahi, lasailu hartuko du eta segit ezatela ametxetan, gauezko izakekin zein egunezkokin. Danak batein eta ea lortzen dugu, txarkeri eta bilduripeko munduan. Eskerrik asko!